Anai arreba maiteok, aparteko egunak, egun esanguratsuak izaten dira gizon emakume bakoitzaren bizitzan. Kristau elkartean berezitasuna adierazten daben arazoiak izaten dira. Olakoa dugu gaurko egun hau, Santiagoren jaia da, Jesusen urkoenetarikoa izan zan. Maitekiro zaindu eban Jesusek bere taldea, erreinuaren egitasmoa, berenganutako eban alkartea egingura izan aben eurekin. Hau da, gizonarek berak zituan asmo berberak izan egiezala gura izan eban. Jainkoaren aldetik berak eskintzen deutzen behin betiko proposamenagaz maintemindu eitezala. Makalak ziranez, bere espirituaren doaia eta indarra eskaintzen deutzez. Santiago izan zan Jesusi jarraitzea lehenengo izenpetuko ebana, odora izuriaz izenpetu bere. Azkeraino izan zan lekuko zintzoa. Gehiago egin eben taldeko beste guztiek. Historian zehar, asko izan dira Jesusen bide berbera jarraitu dabenak, euren burua guztiz eskaintzeraino. Evangelioak agerian ipinten dau zein dan Jesusen joera. Bere jarratzaile batek zein txuleku bilatu behar ditu, ondoan dituenen onerako direnak, makalandian bizi direnen alboan egotea, errestuten dabenak. Bai ezberdinak direla gure munduko urariak eta Jesusenak. Egun polita da, bada gaurkoa, gure fedearen eta Jesusi jarraitzearen sakontasunari eta osotasunari buruz gure buruari itauntzeko. Barriro be, deia dugu. Zirikatzen eta merezidu dabainen arteko deia. Adoretuko etegara bada. Zoriontsuak Jesusen deia gaur egun onartzen dabenak.